Beste bat, ez. Orgiaren bat, otonuntza, ilegalizazioa, genozidioen bat. Zetutan egon, ez. Bazekian, gure paperak aldatuko dizkiago. Berriro ere! Bai, berriro, ni bufoi ta hi jauna. Toria di. Zure aginduetara, jauna. Sartzen ari gaituk nire Bonifazio maitea. Eta gure espiritua ilunabarrarekin batera desegiten dut. Divertitu nazakire fantasia eroekin. Zure itzalandiko jatorriaren kronika errezitatuko dizut. Nire Pepe Lerdo lausenguak aspertu egiten daiteke. Ederto ondo dakikik guk ez diagula inoiz arbasorik izan. Gugeu gaituk gure hasiera eta amaiera. Utziok koipea emateari eta irakurri izan. Zure aitaren lorategia, zuge maltzurrez beterik zegoen, eta zuk egun apurretan garbitu eta dena tondu zenuen. Albo batean, privilegiatuen gaztelua jarri zenuen. Eta beste aldean, leprosoen herria. Leprosoak, nondik atera ote duk gainitzarrotza. Eta zorkuntza ederrorekin zure aita perezur zaharretan... Petikoa bezain aspergarria. Nahiago diat bere semea jaten zituen errege horren historia bat. Graziarik gabeko bufoiok ez dituzue inoiz gure desio sekretuenak ulertuko. Izi gortzeko agindu emango diat, zalantzari gabe. Dinastiaren nagusiak basamortuaren herria... Utziok astapeneko lehenengo gizonaren balentria kontatzeari. Guri kitxikagarriagoa den beste zerbait kontatu behar zaikok. Esate baterako, nipo errege horren. Gure bufoi zereginak ezin dira profetaren egin beharrarekin hasi. Bilatu esakondo horri aldeen artean nire eskriba ufidela. Ez, salbuespenik ez. Etorkizun ilunen gozen nirerentzako auguri ilunik ez. Lagarpen ilunik ez. Ondo da nire kronista fidela, hain seguro bago utziko diago. Horein jarraitu irakurtzen. Zerbenetan alferrik liburuan bilatzea. Sexuak, edadean, perversioak eta eriotza jota daudenak, alegia lepra jota daudenak, liburutik kanpo gelditzen dira. Eta gure moduko eternitatea ez dutelarik, elkarrekin nahazita bizidira, lertu arte. Eta nola dakik nire Bonifazio maitea, liburuak berak ez dakien horren beste gauza. Guzti ez da binatzea. Gauero horretara igo eta resitatik kanpora begiratzen dut. Eta aipatzen duan hori liburua sartuko gauzin kolorekin margotuko. Argi dago gorentasun, kolore nahasi batekin, lepra kolorea. Eta leprosoak ere, beraiek nola gertuko lirake gire obran. Zenbat galdera gorentasun, badirudi interesatzen zaizkizula lurralde misteriotsua hien. Erantzun lastara. Leprosoak txerriak bezala gertuko lirateke, elkarrekin txorta. Etengabe ugaltzen lehertu arte. Horrela gertuko zirateke, liburuan existitzen ez den orrialdetan, beti ere zure baimenarekin gorentasun. Ordua da, jauna! Llegatu duk egunaren amaika. Testamendua egingo dute. Presne! Bakarrik eskatzen dizut, nire lumatraketxak testuen barruan egindakoak aintzat ezartzea. Ikusiko diago, ikiratzi esan nire azken borondatea beste. Egin bedizture azken borondatea. Monasterio batera joango nauk munduko arazoak albo batera utzi. Eta erremediorik gabeko amaiera heldu baino lehen. Nire hileta elizkizuna ospatzeko agindua emango ziagu fraide. Zartzen ari gaituk nire Bonifazio. Jauna! Ez gezabar moztu zitarren! Baina jauna, gure espirituaren
tontoia da. Barkatu nazazun nire jaun eta jabe. Bufoia tontoa. Une batez guztiza aztu dut antzerkitxoa egiten ari ginela. Bufoia komedia egiteko abilizia ukatu zaion. Untira zuzure atributo ditutzen. Daikoa du gero haragiko jarakoa. Jarraitu ezakire pertsona erekin. Teatroak bakarrik arindu zezakek munduaren laztasuna. Jarraitzeko agintzen diat. Bete beti berorrenak gindua jauna. Bufoiak berorrenak pertsonaia egiten jarraituko. Non geunde? Gure espiritua iluna barrarekin eta guzti hori. Irakurri ezak beste guztia. Testamendura heldu arte. Ezak beste guztia. Aspergaria dut buruz errepikatzea eta. Nik eskribaua kripta zabalduruen eta bertan... Pasaitzak horriak aztakilloa horrez duketa. Elkarte eta kompainia... Horren ez! Bilatu ezak zera dioen lekuan. Testamendu gutun hau irakurtzen duen horok, jakin... Hora hemen! Testamentu gutun hau irakurtzen duen horok, jakin dezala, nik doni zenekoa. Etxipeneko oean etzanda eta behin betiko atxeden hartzeko gertu nagoelari. Nola asmatu erresuma iluna hartan zaiz daukaguna. Berriro nire narrazioen erritmoa deten baduzu, irakurrari gabe egin pozan izan seguru. Barkatu nire kronistak idela jarraitu. Eta mundu honetatik joatera bakitzen dugunean, harimaz eta harimos prest egon behar dugunez, eta gainontzen gaituen guztiaren behin izatea zilegiten ez. Hauxe da, nire testamentua. Lehenengo puntua. Zilar landua, niretzat. Margolanak, niretzat. Etxeko apaingarri guztiak, niretzat. Oturu zabaian buskatzeko erabiltzen ditudan kopak, niretzat. Zeremonia jantziak biltzen dituen kutxa, niretzat. Eta gorteko dantzaldietara joateko kapa, niretzat. Maizua, Bigarren puntua. Elefante ordenaren lepokoa, niretzat. Justizia egiteko aizkora zaz, niretzat. Hortentxiakimoak, niretzat. Listu ontzia, niretzat. Liburuak, niretzat. Batzeko marfia, niretzat, eta persiatik ekarritako zaldia, niretzat, hirugarren puntua. Gure oinordekoak erditu benituen tronoa, niretzat. Gau bazkoea bere oialfin guztiekin, niretzat, eta txinatik ekaritako portzelana, niretzat. Begiratu dut hori horriatetan, apur bat aurrerako, ia zerbait agertzen den gure zerbitzari fidelarentzat. Laugarren puntua! Egiptotik ekarritako papiro miragarriak, niretzat! Listu ontzia, niretzat! Klepsidra, niretzat! Kaiola guztiak, niretzat! Ozeanera! Bonifazio! Gure zerbitzari hon eta fidelari. Gure bizita osoan zehar bere aktore ofizioak bikaintasunez egiteagatik urrengoa utziko diagu legatu gisa. Ez dut horretaz hitz egiten duen ezer topatzen. Ez moztuka kazaburi! Inspirazioak nire zena builatzen du eta norreta etorri beharin eskriba utorpearen ez jakintasunarekin. Ongi da, eman bidez zure zerbitzeak izaera baldarroi. Gure bufoietan eta fidelari. Zilarlanduak, urrezko txamponak, kargolanak eta gaita. Hemen dago! Entzun beretan testamentuak dioena. Bonifazio, nire zerbitzari zabar eta fidelari, nire inguruko errealitate latzain bat urtetan edertzen jakiteagatik, liburu hau nire historiarekin eta bere ilustrazio guztien uzten dio. Puntakumea helaenarentzat, estigozoakan hemenka eta niretzat paperazpikoa baino ez. Arrazoia dik ezaera zarrak, ugazabaren ogeia herria. Baina zer hau, jarraiko ezakide pertsonaiarekin edo estenatokian bertan zigortzeko agindu emango dian. Oraintxe esango diat nire benetako patua zinden aguren azkagarri hori. Matxina honek egurrak azigorra baino gehiago beharko dit abisatzen dira. Bilaturen irakurri beraz to zorritxu iztela, begiratu nire agindu eternalak zer dioen. Irakurtzeko zakurtzik inarakoa, dabe somorro irakurri! Nire haragitik, haragi desberdin bat
Bigarren liburua 5. kapituloa hasierako bertzenak. Seme alabek, aita ustela eraiko dute, eta leprosoak askatuko dituzte. Hori ere idatzita zago. Nor faltsutotetik teston espiritua. Nor kemandik agindua horrelakoan kasartzeak idazteko. Agian patu dotatzaile gaizto bat. Zibila osmadarikatuak. Aizak bagore hori. Zer lortuko duk irautza honekin? Gauen lotxagabekeriaren kalenturak berotzea eta guztia amaitzen dut bigarren aktoaren lokatzetan. Hala eta guztiz ere, ahaztu egin duzu. Bekaldeko iluntasunaren erdian. Haragin ezberdin bat zain daukazula. Enmi haragia! Gure infantea egunero irteten da bere horretarako tarteaz gozatzera, eta arresiak ez dira horrexegatik zuntzitzen. Baduan ere nire glandulande, lodi eta intzelaren azia. Konoko ziakaturri esten da pozaitxuarekin nasita. Itzulia dioela txitxo, esari biurrik eritan hasi. Zure sabelean, sartu, eta sartu. Zure gorputzurkatuan, ontzi bete usteldura sortu, eta sortu. Zure likido ateroak, zurupatu. Zer niri nire seme gaixoak, kate motzen lotu berko diago. Aita jauna. Zabak aitatxo. Aitatxo jauna zergatik jartzen dizkieto ere beste gonaztiko emango hauei. Hemeani, goiko ganbara honetan, baina zain astakeria da hori. Otxoa zen bilnotxa izan, utzi da zu jolastena formado kasinorekin hankazpian. Laguntza, otoia gertizan! Lasai, maitia, lasai. Tosne edo, gozatu fruitu ilun honekin. Honek bai haragizen doa, eta ez bezarkatuta daukan horrek. Nordaitazo konta. Legipirik izena. Betiko bezalakoa? Gaur dut beti, maitia. Orduan aitatxo konta. Gizon egin naiz. Goitik eta behera, ere txikitxoa. Eta berarekin joan daiteke nire kordelekoaren intimitatena? Nahi duzun moduan esan nahi nuen. Dagoeneko gizon tratamendua merezi duzuetan. Baina ez geratu eskumat libre. Fantasia eta nahiaren edabean zaude. Beranduago sentzatzeko denbora izango duzueta. Eta ondo da. Lehi ere bai. Umeek nire Espainiak zirikatzen dituzte. Irribarreta mingain dizunak erakutsiz. Zergatik esan behar dietuzetzaien ipur masailei. Zergatik ni askatu behar ditut izkutuan ailan janitala. Aikoa du gero aragiko jarakoa, ire zulola! Nire barteko sua azistoa. Dilindan dituen errateek. Mirakinak irakartzen dituzte. Eta odole zapatzen dira. Ez alduk entzun, ospa mendik! Zakillak erronka berria lortzen du. Sartu eta jo, hartu eta jo, murtxikatu eta jo, miazkatu eta jo. Itxarren, anator. Zoritzarreko erioten jene honek bera gaina guztiak esarrazko izan. Sartu adimen goztik ez zulola edo segito aztuko! Banator! Barkatu,
Eleke nundik atara dozuena. Zure lehenengo aituna. Obeditu bat dizu. Goazen urdangatxoak! Eta begiak erditxita, nire plazer sekretuen txoko ezean sortzen naiz. Xuxo beltzat baroi, gaiola txanoak! Egun batez egoen, Zaldak ikizkizunek gizajo kilikatzen dutenik. Eta zer esan nuen bat, nire. Existitzen ez den sexuela gordik eta zuzen batean aipatu eta ez behin hain batetan. Berriro egiten baduz zigorko egingoa. Horrein honetan libratuko aiz. Bizitza salgatu dira. Ia akabatunek bere barnetik ateratako arabi okerronek. Horretaz ez larritu, monseñor. Giza jori zure har barnetik jaio zen zuzenean. Har guztien jauna, errugabe guzti hauen jaun eta jabea. Eta zuk ondo irakurri duzu testuetan, zu inoiz akabatuko zaituena. Hemen zaberetik eta Guai, boste bostiak! Zergatik berikantako zauritak! Akabatutako abia! Irek zura zikilera! Berriro agentu behar dut gure obraren erritmoa entendera! Egiote zen perturbazioaren aurretik esan duena. eta zer esan nuen barire jauna guztidura. Hauetariko inork ez lukela parrizidera burutuko baieztatu eskari. Horrela zera nire jaun boteretsua, guztia dira semea eta zalea amorratuak. Arrak, zu bezalakoak. Eta hauetariko inork ez diokela beste inori tronua lapurtzeko gaixotasuna transmitituko. Ez duko horrela eskari. Bai, nire jauna guztiduna. Eta hauetariko purua direla guztiak puruak ez dutelako zabelzikina zabutu ez da zabelzikinerik atera errepikatu. Bai, nire jauna guztiduna. Guztiak arrak dira. Arren semeak eta arren imaginazioak sortua. Artza! Otsailaren 26an jaioa nire jaun boteretsua. Arra ez dukala eskari. Arra! Arantzurdea! Urte bereko hilabete berdinean 27an jaioa. Bere arantzek zure hankartea mindu zuten. Arra ere bai. Arra! Basakatua! Urrengo gauekoa nik neumoztu nuen infante horren zilborreztea. Katarra! Xagu piringarra! Hain zen lodian zesaria bikoitza egin behar zideizun. Kategoria arrunta, nire jaun boteretsua. Horixe, arrunta. Bufaloa! Hain zen ederra, non erditzosteko arazoak horrengo gune arte luzatu baitziren ere. Armi armara zure gabe txikia zen. Eta hango eskeleto hura, ez aldaba arrano imperial baten eskeletua. Leku guztietatik gizontasuna darion arrano imperial baten eskeletua, nire jaun boteretsua. Arrak, guztiak, bala zerrenda honetan, emea txizkizikinik. Guztiak dira behar den sexukoak. Gazteluaren alde honetan. Baina ez oztu. Salbuespen bakar bat agertu eta hor seme alaba hiltzaileak sortu daitezkela. Zein du salbuespen hori zertaz ari aiz. Gau batean nio. Monsignore, berorren gorentasun graziosa, berorren maiestate eskuzabal, nire jaun eta jabea. Gau hartan, eme bat erbiti zenuenez. Gertatu zen gertakari arrarura, gau hartan erditzeko ordua ilegatu baino lehen eta oikoa zen moduan erdin lo ibili beharrean. Oso urduri ibili zinen, zerbait ezberdina igarriko bazeko bezala. Eta egia zateko, urduritasun horrek, ez aukan zen ikusirik zure oinordekoak erditzeko erako bidea lasai hartzeko betiko moduarekin. Bazirudien gauza guztiek salbuespen horren iragarpena ekartzen zutela. Gogoratzen dut ontzak arrankari, eta tximizpa batek zerua urratu zuela.
Eta odolez beteriko izanak altxatu nituenean, garbi ikusi nuen, zure hankartean bizitzari hausten zion kreaturak, ez zeukala zure aurreko inordeko guztion gizontasun seinalerik. Leiri, zergatik jaio itzal! Erdikusteko indarrak berreskuratu bezain pronto, liburutik ezabatuko dira. Ezin dira proiektuak idatzen, asmatu baino ez, eta lehenik, etorriko litzateke non jaunaren gainartikoa. Baina nola? Nola aurkituko likek aragi diferentea oinordekoz betetzeko? Arrak eta emeak solairu banatan zeuden, eta haien artean guztiz inkomunikaturik. Nik neu, naizen hori banaiz ere, sotora jisteko debekua dira. Neure buruaren almenarekin ernaldu berdian neure burua. Hala eta guztiz ere egarritak bat noiz bait bete daiteke, batek dakizin arrazoi bitarteko. Ze ordu egingo hau, eman ezak ordua. Ernaltzeko ordua, jauna. Lotxizugarria sentitzen dira. Behargarrezkoa da, jauna, betirako bizirautea edozein lotxaren gainetik dagoen zerbaita. Egia esateko, eternitatearen gozea kontsumitzen nahi. Bazen behin herrialde galdu, eta bertan dragoi kapitaina bizizan. Ederra bezain txiroa zen gure kapitaina, izan ere ondasun gutxi zituen, katu botatu bat, mandolarrua eta bizar urbenean. Hain zen urdinan ondiz dira gorria jautik iten zituen. Torrero gure bizar gorria. Eta lantzarien koronera guztiz zoritxarrekoa zen. Bere anai ordea graduazio basuagoko sargento biziren. Eta haren maia basuagokoak, hain ziren basuak nori botzak ziren. Baipot horiek argitu erratu pasatu, komun arazu eta zilarrari bizdira ateratzea behartzen zuten. Eta monarka zaharra brigadier guztiek bota frogatzeko agindua eman ziren. Eta bufoiari! Igeraren ipurdia bere itxusiagoa zen bufoiari bakarrik zartu zitaion koroa neurrira. Zer egin zuen gure eroia? Zagarraren erdian musu eman. Eta ume ugari guztiak harrak noski izan zituen monarka zaharraren zoriontasunera. Eta ala bazan, ala ez bazan, zan dadila, ala bazan, da irten dadila, bere horren errezuman plazan! Historioan berotuta utzi zeitu. Puztuta. Beteta? Pisutsu. Deskantzatu. Ai, ez larritu nire koblakari ederra. Ondo gobernatuko diat nire burua egoeran larri honetan. Eta orain aldur pilora. Baina nora, horren hau zibertan, egoera estuta larri honetan. Eta zer nahi duzu ba egitea, nik nire laguntasunarekin baina ezin dut parte hartu. Areitzu baina izan. Bion artean egin diago ardura ere idea badu. Barkatu, senyore, nik nire berbaren magia jarri nuen, aragiaren kontua zurea izan zen. Nire pertsonaiarekin jarraitza, horixe baino ez dia deskatzen. Antzerkiak nire gixako baitia ezin ditu muga batzuk gainditu. Espezia bizirauteko zereginak ez zitaien bufoiei eman, betekizun goren hori ugazarei dagokie. Eta bete beharko duzu bai, bakarta de gorriko dena. Betekizun latzar talde gorena gidatu nahi duen artzainarena. Sentitzen hasi zara? Bai, apurtxo bat, atzamarka modukoa. Jarri belarrian. Badiru ditxo batek bizitzaren batean jokara bidea ere bat. Txigitzen da, akabatzen da! Espero dut hori purbiz ez etortzea. Birintzen hau, lagundu, inorketziak lagunduko egoera estuta larriko honetan. Inor gutara txiki bat hauniase kartzela betatik libratuko zara, ea ba! Eta azken patxanka! Ipurdia gara Bat baina bost centésima bizkorrago. Martxa honetan
jarraitu ezkero dita batean lortuko duzu. Inork eskatu ez ziren denbora kalde batera eta esaiak emaitza zinten. Jakingo bazenu gaur behintzat zineguna, etzen duke pairatuko horren besteko zalantza. Ondo da, atera letarnitatik pozoin medio, bota ezak zure gorria. Bakarrik gogoratu nahi nizun gaur rostira daren. Baina baliteke mila desberdin gertatutakoa, desberdin izatea 1001 garrenean. Uste duzu badatorrela beste eme bat? ¡Son España! ¡Que baste, bastia! ¡Soy el ¡Lanza batería de niña nostalgiante! ¡Soy la museo! ¡Que le baste con... Jarraitu dezaket? Nire baimena dauka. Urriaren 17, ostirala. Arre derra. ¡Ay, povero desgraciato! ¡Ay, que mando disquit sulla busti lunar! ¡Ay, infelice! ¡No que vale tu codito, ni levarle cosuir moai! Zelako lotxa denden entzundik. Ez da harritzeko, harritzen da bilen emakume bate bezala egiten zenuen oiu. Esango dinak behintzat zein animalia bota den, lehoikumea, otxokumea. Edo ainarrara den hipogrifo bat ez diagun lortu. Erdia zaldi, erdia. Animale bat, ederren jaliteken, faltatzen gu bilduman. Animalia fabulosorik ez, gizon arrunta baina ez. Zer egingo zion ba, tira bintzat burua sorbalde gainean ekartzen badi. Hori ezin jakin, izaera izozuri jaiozen eta ostiraletan monseñore gorpuak erditzen dituzu. Hene, eta zer eramango diogu hain lehi txuria faltzeko? Ikusiko dugu, odol usten dugu garbitu eta bere erator profesionekin. Irten adi hortik seme, ire momentu alduk! ¡Ese va! ¡Artila txandile bilanago gela honetan! ¡Espada arreba bat dirigune askorekin! ¡Naiz irtengo! Obedituko du, ikusiko du gero. Gozarteko. Ordaindu eta jipoitu egiten dute mota guztietako gauzak egiteko. Zure biktima izateko, zure borreroarena egiteko, baita zuzen izateko ere. Baina putarena egite handiko narantzan larrugorretan geratu arte, ez da dor kontratuaren klausuretan. Ni neu kontratua. Eta obeditzen ez badut zigortu ez ezein, askaririk gabe utziko hau. Amore emango dut. Arratzaldera ematen diaten ez zuen ustenduaren batik. Gure zorigaiztoko printzeari bere irudimendosi emategatik. Horrela arinduko zaizkio gorbeko akatxorekin egoteko gogo artskutxuari.
Eta beko horri erankartera ideia txarrik aurretik, jantzian hilen baina eta eman ezako hori. Zotona jesteko ordua, jauna. Bai, beti bezala, egunaren amaiera familiarekin egoteko ordua. Eta zenbat eskertzen den hori egunerokotasuaren golpe eta dikindarren aritzen.
Bonifazia, Anderea, puntu horratzak. atoan, Anderea. Bonifazia, Anderea, josteko artilea. atoan, Anderea. Zure baimenez esan nahiko nizuke, zure zeregin gorenek sortzen dizkizuten nekeak direla eta. Hobe zenukera siesta txiki bat hartuko bazen. Inork ez ditin nire aholkuak eskatu, eta emadan hori guzan da. Hala eta guztiz ere, zugandik sentitzen dudan errespetuak eta maitasunak behartzen daute berriro ere siesta txiki bat gomendatzea. Nahikoa dun gero, zer nahi dun ba, oinordezkoa jaiotzea eta zer ez edukitzea estantzeko? Karri hona, hombre! Karri! Pozoi armario horren barruan dauden gauzekin jolazte arriskutsua izan daiteke. Pozoiak, zein pozoi? Kasteluko txokomoko guztia jantzi zizpiluz eta hilorrez eta ditu. Horrekin guztiarekin lehi desberdin bat sentitu gara izegurero. Zergatik orduan Solimaiun Lusaia Dario Marmita horren edukiarekin jolaztea. Okertzaude, inude, amak nahi duenarekin jolasten dut. Esan lau, panpinentzako bazkaria baino ez da? Soliman baditze derto jakingo nik nori eman. Nori, inude? Nori zango da ba, horko txorimal horri ez bada. Bonifazia, Anderea, zertan abil alferralakoa. Tramankulo guztia hori ordenatzen ari naiz. Neskatoak bazter guztiak irautzen ditu eta... Hobe ditun mota horretako irautzak, bestetan atzamarrak harrapatu alditun. Nik, Anderea. Kontuan hartu neskame hutsa baino ez naizela. Inondik inorare erbiltzeko kapasa. Ez onerako, ez txarrerako. Utero inpartziala erabat. Inoiz edukiko ez duran semearen bufanda egiten ari du. Amama arazoa. Ama gajoa. Gajoa, bai. Akantako txorrota zerratu alaba madarikatu hori! Entzuten duen badator berriro ere bere siestako amets gaiztuekin. Antza dene sapo berdeko ipetxu horrek ez ditin ondo onartu eguardian jandituen erabilia. Nahiko da, inude. Haina birina gutxenak usten diazun pertsonari. Zure ugazo Andreaz ez dipizitzen handidan ere bada. Arrataldeko hankasartzea horixe baino ez du. Eta ez etorri orain alaba zintuaren plantak egitera. Gure klase sozialeko ekumeak hankartetik botatzeko gaitasunik ez badaukagu ere. Ume moko bat intzenetik. Nik neukartu bari zaininean zutan sarturatzeko nekean. Eta nork eman zinean jaten, nor garbitu zinean kaka eta negar malkoak lehortu eskuluzean jotzen induen bakoitzean, Zizan dudarik zabutxo. Ire benetako ama. Ni nau. Baina natura eta historia ez dira gauza bera. Nire inude maitagarria. Odola, beti odol. Ai, gehiagorik ez, erditzerik ez. Munduari getripazik inek erdituriko seme alabez beterik zego. Hangarriko txorreta zerratu alaba maldiako itxi esan. Nego batekin txortan egiten dunan bakoitzean, oitoitzeko aizto eskuetan duen leproso berri bat erditzen duzuen. Hangarriko txorreta zerratu urdanga marikatua, urdanga! Argine, urdanga! Entzuta zure esan duena? Askorik ez, azken finean izerdi siesta baten astoraldiak baina ez ditu. Leproso bat aipatu du. Leproso bat, ziurrago. Bai. Zer da hori inude? Nizetak ipaga, nire zari gaiztoko bizitza osoan horrelako hitza entzuten dudan lehenengo aldiak. Zerratu zikin hori nire erregina. Txerrikeria guzti hori nire zakutxoa saldatuko duzu eta. Eta nonbait gertatuko balitz? Nola edo ala beste biderik egongo balitz? Baskontzo iluntasunera dama! Pantxikeri petrari. Orduan inude, errasteko salga delakoan gaude. Piztietara bota, piztietara! Zerratu zikin hori krokodiloa
krokodiloa! Gajoa, zure eskutik jaten duten elitzak entzun gabazen ditu, oinaz ez lehertuko zinen. Seguro ez ez. Lehertzeko modu bakarra gorputz hori pozoi horrekin betetzea luke. Pozoia diozu, panpinentzako berresin zopa horretan jonben ez da? Ekarri dezatela doa nire borrero nagusia, narras beharrezko balitz, eta ez dezala joan ez da edan ere erresma jaio hori ez libre utziate! Hazen horren berriz ere. Ez dezala bakar batek ere iesegin. Ilunda betik nera bezarora iritsi ez dirden buruak nahi ditut. Bakar batek iesegin eta iratzeko abek egingo da. Pasa behintasun edarman, piztieta, piztieta. Ez elitzateke hobea esnatzea, hanez baita horiek izugarri sufriarazten dute. Amaiera arte entzun barruan daukan. Gajoa, zorionez badirudi bere loaldia orain bareagoa dela. Pasa piztiek bakar bat jangare utzi eta hori izango da jauregin noblearen alfombrak kaka egingo duena. Morenean kanpaia joko duena. Eta nire zurrak hori botako ditura. Korito bota dut edo merkuri bat. Urugo gorra gero, saldo berdea, zopo berdea, besterik ez. Zargina esnatzeko ordua dut, gero arte zagutxo. Itxaron momentu bat. Zargin orain gure zagutxo da. Eta salda hori, zuk esaten duzun Soliman hori balitz? Hamak edan eta gero zer uste duzu, gertatuko litzatekela. Zelako galdera zagutxo, goiko solairura igoko aiz, eta ugasa bandere bihurtuko aiz. Egutegi eta orduak esarriko dituena eta batez ere, erditzeko gainera edukiko duen bakar. Eta zure gehiure maitagarria? Bere horren zerbitzaririk fidelena izango nintzateke hilate. Bera, zaparietan alabak prestatutako zopa gastatuko zenuke? Zelantza izpirik gabe izango nintzateke pozoi gaztatzaile amorratuena. Ondo da, zoaz zure Andrea esnatzera. Afaltzeko ordua gehiegi atzeratzen ari data. Ez da dutariko ikastoa! Ametxo osoak izan dituzuen, Andrea? Hain gehiru batek ere ez titino berik. Zure senarrarekin egiten zenuen ametzalantzarik ez eskontza egunean. Ez zunan horrekin, baina kuskusera hutsa izan ez esango du. Destinoak hilo batxo bat ematen zidan. Azkenean ere? Azkenean ere. Arra! Adi handi hori! Zara honetan ere berdin jarri ganu, zenen neskatu asaldatu gara. Lekuko hartzeko eta horrez eramateko hilo batxoa. Oi, ze pozik jarriko den gure zagutxua. Ai, Bonifazia, zan garaipena ingoiz aldarrikatu. Gauza bat dun ametxe egitea, eta bestea errealitate gordina. Eta nire ametxea bihurtzeko neskatuak senargaia topatu beharko liken erraiak aziz betetzeko. Eta badirudi ez duela gustokorik topatu. Egia da hori. Atzo gaueko guardia zibila ere. Ez da azteleneko abogatua ere. Inorrez. Baina ez da etxilean. Gaur ere dantzaldira eramango dugu. Baina joan nahiko te dinara. Joango da gero. Infernura ere joango litzateke kateak askatuta ikusi arren. Hori egia du. Kateak askatzeko desiratzen zebilen ganbara utxartar horbiltzeko ikulertzen duen hori? Hala eta guztiz ere egunen batean helduko da. Uste dut beste modu bat bilatuko duela horra igotzeko. Kapualari guztzeiratik. Une bat ez bai, baina zure amez gaiztuak izan dira bidea argitu dutena. Ez berriro lorik hartu edo ez beharra gertatuko da. Ados, kontuan hartuko dian nire ufoi fidela. Eta zer uste din aurkituko dinala ganbara utxartan? Agian uste du arbi luzi daukala bertan entzerratuta. Agian bai. Baina hangoian aurkituko dinan gauza bakarrak garai bateko aztarnak baino ez ditun izango. Bizi-bizirik bai, baina guztiz arrotzak berarentzat. Arbola baino ez luke aurkituko. Eta zer esango lioken pikondoa? Ezerrez, noski. Ezurrak baino ez lituzke aurkituko. Ezurrak bai. Arbola baino ez luke aurkituko. Arbola bai. Eta gero arbola baino izan. Ui, akasia gizajo. Eta zer esango lioken horrek guztiak? Zer esango lioke zer. Arbola baino ez luke aurkituko. Arbola bai. Madariondo gajoa. Horrek guztiak ez lioken ezer esango. Ezerrez. Zertzion neskatoak. Ematen du otoitzen da bilela. Ui, nire ala hori.
Senargaia topatzen ibili berren hortxe bero itura raroekin entzerratuta. Oinordekoak emateko edatean egon da egia esan, zerbaitetan lagundu alzuen. Badakin zer Bonifazia. Esan, Andrea. Batzuetan uste dinat neskatua zelai antzua dela. Zuriturik emateko guztiz ez gaina. Zertzio neskatua? Soliman antzatenez. Ia, Joan eta dantzaldi eraman. Dagoeneko senargaiak agertzeko sasoia dunetan. Bere eternitatea prestatzen ari da. Trascendentea? Trascendoziaz. Espartzo bekorraztu eta nomi ematen moduan jantziko deitaren batean. Hoi nori izango dela zorioneko gizonak otoi bilgun hauen artean deskantzatzeko. Ui, mutil jatorra gure unfoi bihurri hori. Horrero mailareko koio. Bizkore bili barraitu ezagutxo, seguro nahu zenarrai bat baino gehiago horti da bilera ikusteko irrikaz. Pinen arteko paseo madarikatua. Atzo zinutuak ondosak intrapoak etokatera semen intornu lapurrak sortzeko. Alabatxoa eta inude, zertzabitate txutxumutxutan. Gure otoitzetan, Andrea. Sukaldari mailara, borrero barik sukaldari mailareko jodia. Trapuak zeminik ez ez da teatro, benetako aiztoak eta labanak. Nei, izkuido txikienean taz. Barako eskainak agarrapala banarki. Eta zer egin ganukenik ganbara, inude? Ala hipokrita alapa. Hiren nebaren ankartea hasi ez dutaz. Eta tanta bakoitzean atxo segurtu akabatzeko milaka zizareto. Okerena gintzarena urbando horrek azalean etxatxita zaukaten gara. Zer egizka, inude? Inozentre da egiten jarretzen duen. Ganbarak gintza horretaz arena, haren ganbarena. Siestaren batean lapurtzea lortuko bagentu. Amaitu duzue, horren beste itxaroteaz baliteke senargaiak etxita alde egitea. Andrea! Esan lazta. Andrea ez didatu zerrekin ez da inorekin. Eta batez ere edatiko ematen dizuten anekin, Zertara dator horren beste kezka. Eta giltza, kontuz giltzarekin, lepoan zazpikroinurekin lotu. Lapurtzeko konplota dago. Ez erlajatu edo hegemonia galduko duzu, entzuten? Lasai hostia! Hostia, donkartuko. Eta beti bezala katilioan jarriko zen zopa ikastatzeko. Hain jarriko zakin judaren egiten. Ik esan eta horrela izan milegi. Neskatoa da, apaindu eta dantzaldian buruz murgildu. Eta horrein Lorezota, Lorezota. Nire alkatila, inude? Bere alkatila, Andrea. Giltzariaren egitea tokatzen inudearen abakarrik. Aizelako nahazte, hainu de tutoa. Artu, eta gogoratu izan izuna. Lepoan zazpikroinurik pilotu ez, arrajatu edo hegemonia... Ufoi, eskatoa! Bide okeretikoa, galduko aiz. Eire askatasuna unibertso honetan zabaltzen duen. Bestaldean, iluntasuna eta zalantza baino ez du norkituko. Entzuten nahu zagutxo. Arkai! Naiko aldu zagutxo. Horrela jarraitzen badu nire amanik zaki bera zikako zela. Ondai! Edo norpanio du bere zerrarria berea da betetzen badu. Oi, Bonifazia, Joan eta dantzaldira eraman benetako gizonak ezagutzea. Bonifazio von Strunz-Konde! Zidaltzen duzu nire arnazberoa? Nola ez, eta arnasa bakarrik ez. Nik uste duen zure itxuraren azpian hortxetan besterik ez dagoena. Eta horren non topatzen ditudan, zuteten turmoa. Dantzatu bai ez ezagune bega?
Berak atzu zain goxoa. Berrakatza diozu. Ez handik duzu babelagak nahaztu. Markatu nesien, jokoaren konparsa galdu dutune batez. Heliotropoa. Narcisoa. Izpirikoa. Jasmina. Zein nahi gauzoa. Batek jakin! Alabatxoa! Batiru dizula magdeitzen dizula. Zer nahi duzu, amatxo? Horren beste gazteren artean gustokorik topatu aldun. Saiakeraren ostean afalduko dugu? Afalduko dinagu bai, seme alaben eskertxarreko kopatik azken tanta ere edango dinagu. Ondo da! Orduan, nire bihotzaren taupadak, zuk aukeratutakoaren zati izango dira. Ziur nago, ondo asmatuko duzula. Eman diezaiotela ba. Harima bihotz begia, ongi etorriak, etxe honetan eta bezarete guztia. Galdetu guztia. Ikuide alabatxo, ire hitz ematen du bihotz. Hitz ematen dut, ez da errean zoriontsu izan naizela, eta gaixo horien baita egingo dara. Eta gure semela bagara, bintzen egin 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 zoriontsu zaketak banan duarte. Eta hik nire seme, bat egiten dukera Zena zaila bai handi bat. Orduan, neure buruari emandako boterea. Eta orain, nire konde ez ezaguneko beldur jarri hori, orain zure momentua iritsi da. Dira batean ernaltzeko unea, aurdu luzteko momentua. Hama ilusia egiten dion da. Saiatu ezin egon hori apur bat apartzen. Kredo bat errezatu horixe da gutxi gora bera irauten duena. Bai, horretan nabilen nire. Baina ondo portatuko da gure ezagutxo gajoarekin. Oi, emakumeak ere ire gora berak ditun ez da. Azken finean hain da gaztea. Kontuan hartu ondo ezitako mutikoa dela. Bestela uste du nire alabaren esku emango niola. Sarraskiren bat espadio egiten. Garrantzitsuena dune, emaitza ondonik etortza besterik ez. Gaur bintzat ez da azte azkena. Egia. Ez ote daude isilegi. Zer egin gorenak isiltasun kopularen azpian egiten ditun ez aztu. Baina esan beharra dago aieneren bat edo beste. Iso de montre azkenean nien urduri jarriko naunetan. Andoni, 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 baina ezanunan maroto. Ni zer dakit ba. Horrelako egoratan nork ez du hanka sartzen. Ongi daia, begiratu, oinordekorik bai ala ez. Arrastorik ez. Agian okerne bilen eta gaur ere aizeak erditzeko aste azken horietako bat. Destinu petrala nire jatorriaren azken alea izatea. Ez etxi, Andrea, egutegietan egun asko dagoen. Baina erraitan intentzio gutxi. Bueno, nik nire zerrenia bete dut, partxa honetan. Afalduko dugu. Afalduko dinagu bai. Baina zer tristura maiaren inguruan emakumeak bakarrik egotea. Salda mamitu da. Afaltzera!
encanta. Respetu gehiago kakanarro hori. Baina orakuluaren arabera, zerkiaren ardoa pozoin bihurtu zitekeen. Kastiltzera! Ardoa zerbitzatu! Hamazko hautsi dauka eta bere gloria eternoaren alde egin behar dugu topa. Beharrezkoa denez, amaitu dezagun. Izan ere hiritar menderak aitzabok menderen mendeetan gidatu ostean, deskantzua ondo merezita zeukan. Baina gaur, gurpila gelditu da. Zikloak eten egin du. Aire desberdin bat arnasten dut. Behin betiko usaila dabil. Askatasun usaila. Aita ez da esnatuko! Eta profezia betena! Baina badirudi azkindu eta barman egiten duela. Baina ez da esnatuko! Bakar eta azke orduan nire zabutxo maitea? Bakar eta azke orduan nire Bonifazio maitea! Bai! Zori Bonizaia! Pozonia zenetan! Nire zazuaita! Nire zazuaita! Eta horren? Orain, horra gora igoko gatxon. Gora diozu, baliorik gabeko horrekari ezbetetako gambara zentu gabe horretara? Utzi jokua, gurpilak eren egindik. Dagoeneko kontsoratzeko prikonismoa ez da bilen. Gaini esateko ez dut uste ideia honak edik. Batek akizein mortatako arrisku eta perilla dauden horrein. Parda digu foin! Jarrai ezakin kontakatigu papera egiten horrela nahi izan ezkero. Joan adi aitaren ondakinetan motora sartzea.
konformatzen garenon bakarrik biziraungo dugu. Nor zerezu? Arbola zinen? Entzun nebatxo, enintzen, banaiz. Eta enaiz arbola, asko korrela nahiago zuten arren. Nor zerezu! Zergatik deitzen digazu nebatxo? Horrela zaintzen duzu zure etxearen ospea, Andrea? Zure amets goxoetan murgiltzen zaren bitartean, nork eta zure alabak. Salbuespenetan salbuespen bakarrak zure lotxaren lokatzetan txortan egingo du. Beraz, nire atxeden aldi ondo aprobetxatu duk ez da. Zer nahi zenuen ba egitea. Petazalak segundo bakar batez ez erlazatzeko abisua eman izu. Kuluizka txiki bat eta komedia tragedia bihurtzen da. Deskuido txiki bat eta antzerkiaren ardoa pozoi bihurtzen da. Lizunkeria zikinak baina ez tatea zapaldu dik. Aztelenean gazteluaren jaun eta jabe, eta azte artean guztia semea laba eta txapurrentzat. Ez ote da negargarria jauna. Benetan negargarria niretzat zorritxua. Baina benetan uste dut ugazaba berriaren permila, aurreko ugazabaren abaino amitxuak izango dut. Xatxinero. Datorren printzak emango dian uniformea baliteke zurea baino urradura gutxiago izatea. Dena dela, berehala jakingo dugu erantzuna. Orgoiak labean dagoena egozi bezain prontoa zuzen ere. Eta arbola horren abarretatik, neskato ditien moduko sagar borobitek zeuden zintzilik, urre koloreko fruituak, neskato sabelak bezalakoak, baina ez ziren neskato sabelak, ez da neskato titiak ere. Eretzen dute! Kokolo, zute honek ez du erretzen. Hona urbiltzen diren nebatxoen Espainia pregotu, besterik ez. Espainetan altzutu, nebatxo? Euren mingotxak dira? Aitak dio, ganbarakoa ezten guztia, naiz eta arbola itxura duen. Behazuna bezain garatza, eta mikatza dela. Kokolo. Tira, badirudi irabazlaren txapela zibile jantziko dutela. Sartzakirea, zagarri unionetan, horren beste urteren ozen torrero ditzen dira. Eixo, tximino! Tira zukotxearen zaratak entzuten. Eta agintariaren fruituak, eriotza bezain lotzak ziren. Eta gauero, eriotza arbola hartatik fruitu bat jaisten zidaten. Eta nire gauak, bata bestearen atzetik bata bestearen atzetik bata bestearen atzetik errepikatzen ziren. Antzutasuna, eriotza eta hotzaren erdian. Baina nire neba inozoak, fruitu beroa zeukan, ardoa eta azukrea bezalakoa, eta fruitu horren mamia. Bizitzaren beraren txukua zen. Guardiak, zapaldu ezazuela laba traitoreren, zapaldu harrapatu. Ezaldu gentzukak anarriputa harrapatu txikitu. Nire aitak dio, zuke garantiak gaiztoak direla, kiratxa dariela, zu gaiztoa izan behar duzu, kiratxa darizu. Benetako ura azukrea, bizitzaren zukua. Zizare kamia ustela! Nire liburuko kaiolan, lehunagoak ziren! Aitak dio, askoz ere lehunagoak! Aitak dio, aitak dio! Horretan gelditu duk nire uniforme berria.
Zerrak inventa horretan? Guazen bat Bonifazio, zu gaitezen gure ganbaran. Bai, maizua, zure maitasun gorenak markatua zuelako zegoen arabideta horretan, maizua. Baina, ez zuen horrelakoetan sinisten, ez da sagutxu. Une txiki batez, irauntzaren ideiak berriak gauzatu zizkiraren, baina gero zure jakituria gorenak itxutu ninduen maizua. Uste guarindaneko ala sagutxu. Baina berorrek ezkerreko boltsikoan gordetzen zuen azken jokaldiak itxutu ninduen maizua. Baina, bufoiok ezin duzula amaiera arte asmatu nik gobernatzen ditudala ariak. Ez dut azuko maizua. Unaren ikasbidearen aurrean bufoi aprendiza makurtu egiten da maizua. Hala ere zigortu egingo hau. Bufoiaren ikurdia pozik partuko ditu maizuaren plastra gorenak maizua. Eta gogorarazi ezalak bihar bertan neskatu berri bat erritu behar diagu. Horren beste poz ematen zigun gure artean eme bat izatean. Gauza niño niek bakarrik arintzen ditu bizitzaren lastasun. Bai, maizua. Jatete bai, maizua. Noski, hostailo horiek gabe nola marraskatuko denik urrengo sagutxuak askatasunaren zo. Bai, maizua. Eta bidali arazkezak ufanda hori leproseriak batezainak. Koitiatuak horren beste seme-alaba badizku. Atezain leprosoaren seme-alabe. Arrek zein emek miretsi egingo zaituzte funtsezko ama izango bazina bezala, maizua. Eta bakarrik esan datorren hilean behatzean jarraitzen dugula, horrengo ikuskizuna zarautzen egiten dugula, eta izan gutxu hainbat eta gure web horrian badago, eta horretzeko izango duzuen zuko almazen zabaldu eta eta eskerrik asko ere gure zuzendari jaunari badaukagu Lore Xorta zailo gustatzen bat ere.